Ondoren, Josiah Willard Gibbsek 19. mendearen amaieran planteatu zuen paradoxa aztertuko dugu. Izatez, gas idealen inguruko paradoxa dugu. Eta interesgarria izateaz gain, oso ondorio bitxiak izan zituen. Horretarako definituko dugu daukagun sistema, hementxe dugu sistema hause, kanpoko hormak nolabait isolatzen du sistema, eta sistema honek bi azpi sistemetan dago banatuta bat eta bi. Bat eskerrekoa izango dugu eta bi eskubikoa. Bakoitzak dituen bai partikulen kopurua, volumena eta temperatura biena berdina dugu. Beraz, bi azpi sistemak berdinak dira. Orduan, lehenengo eta behin, kalkulatuko dugu zein den sistema honek duen entropia osoa. Horretarako, kalkulatuko dugu bai bat eta bi sistemena. Biena berdina da. Eta gero egiten dugu bien batura. Eta horretan kalkulatzen dugu zein den sistema osoarekin lotutako entropia. Sistema bakoitzak duen entropia kalkulatzeko bakarrik egin behar duguna da zuzenean aplikatu gas idealentzako lortutako entropiaren adierazpena. Kontutan izan da, n partikula, temperatura T dala eta sistemaren volumena, edo azpisistemaren volumena V dugula. Biena, S1 eta S2 berdinak dira. Bien N, T eta V berdinak direlako. Eta sistema osoaren entropia izango dugu, bien batura, entropia bera ekstensiboa dugulako, magnitude ekstensiboa dugulako. Eta lortzen dugun sistema osoari dagokion entropia hause du. Hau da beraz, lortutako sistema osoari dagokion entropia S1 gehi S2 eginez. Ondoren, berak Gibbsek planteatu zuena, bere irudizko esperimentu honetan, egingo duguna izango da erdiko horma hori kenduko dugu. Eta izatez sistema, nolabait sistema osoa, berdin geratzen zaigu, ze kasu honetan sistema osoak izango duen partikulen kopurua bien izango dugu, volumena bi V izango dugu eta temperatura T. Eta orain kalkulatuko dugu sistema osoari dagokion entropia zein den. Horretarako berriro aplikatuko dugu gas idealentzako daukagun entropiaren adierazpena, kontutan izan da partikulen kopurua bien dala, temperatura T eta volumena bi V dala. Eta hause da lortzen dugun adierazpena. Hementxe dagoena. Konparatzen baduzue, lehengoko adierazpenarekin ikusten duzuen nola ez direla berdinak. Eta ez dira berdinak batez ere hementxe agertzen den termino honengatik. Ez dira berdinak. Eta izatez egiten baduzue bien arteko aldaketa aztertzen baduzue, hau da S-ken lehen kalkulatutako S gehi S2, hau da horma kentzearekin lotutako entropia aldaketa izango litzatekena, kantitate positiboa hause lortzen duzue, bien K logarimone pertar bi ateratzen duzue. Eta hau arraroa da, nola izan diteke hau posiblea. Ze bi sistemak azken finean, horma egonda edo ez, berdinak dira. Edo bestera baten esan da, horma kendu egiten dugu eta sistemaren entropia handitu egiten da. Horma jartzen dugu, sistema berdin geratzen da. Eta berriro kendu eta entropia gora egiten du. Orduan, hormak jarri eta kenduz, gure sistemaren entropia gora eta gora egin dezakegu, nahi dugun beste hori ezin da zuzena izan. Hauxe da Gibbsen paradoxa, nola izan daiteke hori posiblea. Zerbait dago hemen txarto, nola zuzendu hemen dagoen errori hori, zerbait egiten txarto kontziatzen ari gara, azterpen honetan. Zer gertatzen da hemen? Benetan, dirudez igual gertatzen dana da, benetan guk daukagun partikulak bereizgarriak aldira. Hau da, guretzat partikulak nolabait dalako bolak dira, eta klasikoki bolak bai zer esanik ez, bereizgarriak dira, ze guk jarraitu genezaken printzipioz bola bakoitzak izango duen ibilbidea. Hau da, partikulak independenteak izan arren, partikulen artean alako talkak ere badaude, zer esanik ez. Eta esate baterako, nahiz eta partikula berdinak izan, guk jarraitu genezaken klasikoki partikula bakoitzak talka batean izango duen ibilbidea, eta esan genezaken talka baten ondoren zein den zein.
Baina kuantikoki, gauza bera gertatzen da kuantikoki? Kuantikoki kontuan izan daukagula Heisenbergen ziurgatasunen printzipioa. Beraz, ezin dugula zehaztasun osoz non egongo den partikula bat. Orduan, ezin dugu esan zein den partikula bakoitzak egingo duen ibilbidea. Eta talka batean esate baterako, biak nolabait hurbil daudenean, ezin esan dezakegu zein den talkaren ondorez zein den partikula bakoitza. Hau da Heisenbergen ziurgabetasunaren ondorio bat. Heisenbergen ziurgabetasun ondorio bat daukagu sistemaetan, gu daukon partikula asko ditugun sistemetan, guk ezin ditugula partikula bereizgarriak bezala kontziatzen, orain arte egiten ari garen bezala. Beraz, derrigorrezkoa izango dugu partikulak bereiztezinak bezala kontziatzea. Hau da Gibson paradoja, eta hau da Gibson paradojaren ondorioa. Ea ze gertatzen den, konpondu egiten da planteatutako paradoxa baldin eta partikulak bereiztezinak bezala kontziatzen badugu.